aholkuak jartzen. Bueno, zeixue, horrezu, Aziko, komentatu, elkarrizketan, Bueno, hemen gaude, eta elkarrizketa bat egingo dugu gure protagonistarekin Estibaliz Diaztena ikasle hori, institutuko ikasle hori. Ezkerraldean dago Antonia, Natozintziako irakaslea, bere irakaslea ere, eta ni, Jon Cruz, naizela, irakasle horia. Egun hauetan agertu zara albiste guztietan. Konta iguzu, zer demontre den egin duzu. Eta egin duzuna da, análisis del mecanizado del cobre libre de oxígeno para instalaciones científicas. Jende guztiak galdetu egiten dit, bai irratian ere egin dizkiat galdera batzuk eta hau galdera hau da etikoa. A ver, análisis del mecanizado del cobre libre de oxígeno para instalaciones científicas izenak dioen bezala, egon naiz egiten Bilboko Ingeniaritza Goi Eskola Teknikoan karrera mailerako proiektua material honen inguruan. Kobre libre oxigeno da material bat, gero eta gehiago erabiltzen dena eta etorkizunean aplikazio ugari izango dituena. Adibidez, adibide batzuk esateagatik, ekipamendu medikoetan edo eta instalazio zientifikoetan ohikoa gero eta ezagunagoa den el acelerador de partículas. Horre egiten dena da ultrabaziado bat, eta orduan oso garrantzitsua da bertan erabiltzen diren piezak oso mekanizatu egokia izatea. Zer, klaro, jartzen direnean presio oso txikietan edo ia presio zero, gerta daitekena materiala kutsatuta baldin badago, hor gelditu egiten diren partikulak atera daitezke. Eta orduan, gertatu egiten den prozesua kutsatu egiten da, eta ez dira lortzen edo ez dira heltzen lortu nahi duten emaitzetara. Galdera berezi bat, libre de oxigeno horrek esan nahi du egituzula mekanizatua prozesu horretan ganbara berezi batean? Ez, da materiala. Kobrea da, hori da. Kobrea da dena libre oxigeno. Kobrea purua lortzea oso zaila izaten da. Dago adibidez, kupre elektrolitikoa eta gero beste prozesu batzuetatik pasatuta heltzen zara kobre libre de oxigenora. Egia zen, lana aplikazio ugari izango ditu, aipatu duzu bat, instalazio zientifikoetan, bereziki azeleragailu linealetan. Horiek Bilbon ere egingo dut. Orduan aplikazio erabat loturik dago. Egia izan da, ez dago guztiz lotuta Bilbon partikularen azeleragailua egiten duen enpresarekin, baina guk hartu genuen azterketarako gai hori horregatik. Zen, klaro, daukagun hurbiltasunagatik eta ikusi duen hemendik gutxira, izan daiteke oso aplikazio garrantzitsua, jakitea nola mekanizatu behar den materiala. Por cierto, zuk proiektua aukeratu duzu, saria jaso egin duzu, jarraituko duzu honekin? Gaiarekin? Gaiarekin edo... ez duzu galduko egin duzuna? Hori da. Egin dudana, balio izan dit, ikusteko nire helburua proiektu honekin zen lortzea, mekanizatzea oxigenorik gabeko kuprea, lubrikazio gabe, erabat lehorrean, eta gainera ere lortzea gainazalaren kalitate ezin hobean. Lortu egin dut mekanizatzea lehorrean, baina ez dit eman denborari aztertzeko gainazala gainitu egiten baldin baden, zen, klaro, hartu egiten diren temperaturak eta gainazala kalte dezakete. Orduan, hurrengo azterketa batean eta doktoregoari begira, izan daiteke aplikatzea ere material honen mekanizatua, gidatuta mekanizazio kriogenikoetara, direla erabiltzea gazak temperatura oso basueten, edota mekanizatu biologikoa. Da, erabiltzea partikulak, bakteriak, nolabait esan da, jan egiten dizutenak zure materiala, eta ere ez da materiala gelditzen kutsatuta. Zen oso naturala da, egoak ditu aztekoia. Baina horretarako zerbait ikasi duzu, non ikasi duzu, zein prozesu eragin duzu hori aditu izateko? Hasiko naiz hasieratik. Ni bigarren batxilergoa amaitu nuenean, Koldo Mitxelenan, neukal zalantzak zein bidetatik joan. Ni nahi nuen joan magisterio ikastean.
baina esan zidaten dituzun batekin, magisterio, gaur egun ez ditu irtera handiak, bueno, biologia bidea ere hartu nahi nuen, eta nire aita gainera lan egiten duela alarroietan, horretan, esan zidaten, ez hartu. Orduan azkenean, joan nintzen unibertsitatearen orientatzailera eta esan zidaten, gustatu egiten zaizu fizika? Bai. Matematika? Bai. Orduan zure karrera da, hau, ingeniaritza industriala. Zeren jo egiten duzu hainbeste arlo, ikasi egiten duzu denetari, orduan gero aukera zen egitea hemen 3 urte, edo zuzenean joan 5 urte egitera, Bilbora. Ni esan nuen, 3 urte egitea hemen agian errazere izango da, eta gero 3 urtetatik 2 urtetara pasatzera Bilbon, aldaketa hori esan zidaten oso zaila izaten dena. Orduan, esan nuen, zuzenean hasiko naiz 5 urteko karreratik, zailena dena, zeren gero errazago izango da, zaila den karrera batetik, errazazen batera pasatzea eta ez alderantziz. Orduan, horregatik joan nintzen zuzenean, Bilbora. Egun ezin duzu aukeratu bakarrik gustatzen zaizuna. Oso zaila. Oso zaila. Karreraren 2. urtean, egon nintzen karrera ia ustea. Zen oso txarto pasatu egin nuen, otsaileko azterketak, naiz eta ikasi, notak zeten ziren 3, 4,5 eta zu esan ez jo. Hainbeste ikasita, ez baldin manaiz zen bostera, zer gehiago ikasi behar dut gainditzeko. Baina, familiak lagundu egin zidan, esan zidaten, itxaron ekainera arte, ea zer gertatzen den. Eta azkenean nahiko ondo joan egin zitzaidan, gero udan 2 ikasgai izan dituen ikasteko, baina 2. urtetik aurrera denen joan da sobrera. Bigarrena izan zen zuretzat urte... Nire izan zidaten izango zela zailena lehenen urtea. Lehenen urtea da kriba bat moduan. Azten gara pilo bat ikasle, eta hortik joan gara kentzen, bestela ez gara sartzen klasetan. Eta gainera nire joaten nintzen bakarrik, unibertsitatera bakarrik. Zen lagunik gabe, Bilbora, Iriberria, eta orduan hori izan duen pizkatxo bat bajoia, baina gero hortik aurrera esan duen. Venga, nik aldut, amaitu behar dut, eta hemen dago. Amaitu ondoren da 2. maila satisfazioak, ez da, saria, gero behitu du amaitu ditu. Hombre, hau ikusita esatu du joven. Horrelako sariak eta inoiz lortu egin da ingeniaritza eskolan? Bai, aurreko urtean uste dut, tailerrean nirekin lan egiten duen mutiko batek irabazi zuela, eta orain dela bizpahiru urte beste mutiko batek ere. Badauka maila, orduan eskolak ateratzen ditu. Dena den, nik beste egunean irratitik egin zizkiaten galderak talikoan, eta esan zidaten nik ez nekien. Beraiek esan zuten, izan naizela lehenengo euskaldun emakumea. Irabazi. Eta nola antolatu dizu? Kontatu diguzu Bilbon ikasi zula, eta zein izan den zure antolaketa. Nola bidaiatzen, nola lortu dezu, Gainera komeni da esatea hori, ibilizarela betidanik eskolarizatuta inguruan, etxetik ezin hurbilago. Ez zara mugitu zure kaletik. Eta bapatean kriston antolaketa aldaketa ikaragarria egin behar izan duzu. Orduan, komentatu. Lehen urtean, bai egin zitzaidala oso zaila, sartzen nintzen klasera goizeko 8etan. Orduan, altzatu behar nintzen goizeko 5:00 edo 6 gaur gutxitan. Nire etxatu ordu horiek egia esan da, bakarrik existitu egiten ziren, larun batetan ateratzen nintzenean jaiaz. Nire etxatu ordu horiek, edo orain dikortek zera zantzan emateko. Baina, eta orduan hori egin zitzaidan oso zaila. Zen, klasean nukan 8etatik 2:30 arte edo 3 arte, hartu autobusa, lauretarako hemen nengoen etxean, bazkaldu korrika batean, eta hasi ja etxeko lanak egiten. Nire gustatu egin zait beti gauzak eramatea eguneratuta. Klasean ematen baldin genuen, apunteak garbira pasatu, edo irakurri, gero autobusan ere bueltan, joan egiten nintzen irakurtzen, eske bestela... Edo gehiago. 4 edo 5 astean zehar, baina, gero larun bat eta igandeetan, agian azterketa asteetan egoten nintzen goizeko 9:00-etatik gaueko 11:00-12:00 arte.
Eta bakarri gelditu, bazkaltzeko edo ordu orden bat pizka bat gaera ateratzeko, baina besterik ez. Bai. Eta denbora izan dezu ondo pasatzeko, aizialdiak, zure lagunak, eta denbora izan dezu, ezta? Denbora bai, baino gauza askori izan behar izan diet ezetz. Adibidez, etorri egiten zen mutil laguna, goaz asteburu hontan, asteburu bat ezin dut galdu. Laguna, goaz asteburu hontan, edo gaur festa, edo nik ezin dut. Nik esaten nuen, ni bakarrik noa faltzera, eta bueltatu etxera. Eta gogor egiten zitzaidan, ni behin atera etxetik, nire ez du nahi bueltatu. Eta orduan gogor egiten zen, baina, orain hemendik ikusita esaten dut, pena merezi izan dut. Bai, merezi du eta gomendatzen duzu. Ez? Kristona eginak. Hori bai. Antolaketa. Hori ikasten duzuna unibertsitatean, baina benetan ja txikitatik egiten zen nik esaten dut, unibertsitatean garrantzitsua da ikasten duzuna, hori matematika, programazioa eta igual, baina unibertsitateak ere erakusten dizu pertsona izatera, antolatzera eta lehentasuna ematera. Izatea, momentu honetan, naiz eta nik nahi dudan egin gaur adibidez arratsalde guzkitzu egiten duela. Bizikletan joatea, ez, gelditu bat naiz etxean, ikasten. Eta hori da ere ikasi behar duzuna. Eta hori da garrantzitsuna, ezta? Bai. Hori da. Ez behar duzu antolatzen segurua. Hala ere nik badakit, orain, erosi dituzula patinak, ibiltzeko, ateratzeko, esialdia betetzeko. Kirola beti da nik. Eta, zer, pratikatzen duzu, egiten duzu. Endu behar nahi semaforo edo faroletara genditzeko, baina, gutxinaka. Baina didez, orain esaten duzula kirola, atera izan nuen, orain dela 3 edo 4 urte, aerobikeko irakasle izateko karneta eta hasi nintzen klaseak ematen, baina gutxi behar izan duen, zen kentzen zidan denbora asko, eta klar, nire txapena bat, nire asko gustatu egiten zait, baina unibertsitatea. Eta bera ondo aukeratu duzu gainera. Eta orain, konta iguzu zerbait institutuari buruz. Guri, betidanik irakasleo pentsatu egin dugu zu, egingo zenula erosin gauza. Baina, konta iguzu institutuan nolako bizitza lagunak, ea mantentzen dituzun lagunak, eta historitxoak. Gogoratu behar naiz, orain dira borte duzei ni lehen esan behar dudana da Koldo Mitxelena oso gustura egon naizela, bai lagunekin, bai irakasleekin eta dagoen giroa, nik beti gomendatu egiten dut, eta esaten dut harro nagoela hemen ikasi izanaz. Gero lagunak, mantendu egiten ditut, hemen egindako kuadrilla, horretik ere ateratzen gara hortik, eta baten gara oporretan, eta guzti. Eta, ez dakiz erreio, eman gehiago zen ez, du gogoratzen. Hori, zintzuk izan ziren, zin garaitakoa izan ziren, laguna, zure laguna, klasiko lagunak zintzuk ziren? Ez dakik gogoratuko dituzuen, Iratxe, Saioa, Eukene, oso gustura, klasean ere zegoen giroa, nire ustez. Universitatean lehenengo mailan behintzat emandako arekin, nahiko. Hori bai, hartutako maila ikasteko eta hemen ere jartzen dituzen etxeko lanak, azterketak, azkenean ere egiten dizu, zure burua antolatzera eta ni badakit, unibertsitatean horrelako jarrera izan baldin badut ikasteko, da hemendik ja eramaten nuelako ikasketa gauzak. Gutxi gora bera, bida itxik bat eman dugu, ezan? Horrein konta iguzu zure etorrezena. Ni badakiko kontatu didazulako, klase partikular eman dituzula, eta zein izango da zure edo etorkizuna, auskalo. Asmoak dituzu, etorkizunerako. Ikusita, klaro, ni magisteritza ikasi nahi izan duela, eta azkenean beste bide batetik joan naizela esan duen, bide hori, enlazatu egin dezaket magisteritzarekin. Eta orduan ingoduan izango da, nire ideia da unibertsitateko irakasle moduan egitzea. Horretarako, orain nago egiten Bilbon ere masterra, eta eskatuta daukan, eta eman didate Eusko Jaurlaritzako beka bat. Da, investigazio egiteko eta bideratzeko.
Hartu baldin badut bide hau eta gainera hartu baldin badut fabrikazio. Fabrikazioa da, zen han Bilbon, dagoen mekanika departamentua, beti dago zerbait investigaziorako. Beti dago zerbait ikertzeko, beti erretu egiten dira enpresa berriak dituztela gai edo arazo berriak, eta ezin zara konteli. Eta niri gustatzen zena da hori, dinamika egotea. Hori da, eta ez belitza geldirila, klaseak emate. Galdetuko dizut, gutxi gora bera, zer gomendateko zenieke gaur egun dauden ikaslei bigarren batxeru? Zer gomendatuko zenioke horrelako gauzak generitzak edo universitatean ikasteko? Zentzuk dira gauzari garrantzitsuak? Horiek dira amaitzeko, ezta? Lehenik eta behin argi izan behar dute orain dauden epea dela ikasteko epea. Ere dela lagunekin egoteko epea, familiarekin egoteko epea, disfrutatzeko epea, baina orain ikasketak behar duen edo exigitu egiten dizkion orduak sartu egiten baldin badute, gero disfrutatuko dute asko zer gehiago. Nire aurkoak dira antolatzea, oso ondo antolatu behar dutela, jartzean nire neukan nire ordutegia. Nire esaten nuen larun batean, hemen ikona ingo dut, tal, hemen ikona honen ari gara ikasi birpasatu gauzak egunean eraman, hori oso garrantzitsua da, zeren unibertsitatean hemen zuek bai kontrolatu egiten duzutela, eta azterketa dago barrian hilabetero edo 2 hilabetero. Baina unibertsitatean daukazu azterketa otsailean eta ekainean. Bitartean, zuk egiten duzun lana, zure egitakoa da, zuk ikusiko duzu, urrian hasi egiten direnetik klaseak, otsailera arte ez baldin baduzu ezer ikutzen, zuk ikusiko duzu. Baina ni nahiago nuke urritik otsailera lan egin, pizkanaka, eta ez otsailean dena de sopeton, aurkitu egiten zara horrelako totxo batekin, ezin aurre egitea. Bakinda ikasleak, irakasleak ez direla hemengoak bezala. Hemengoak nola baita esan da zarete bigarren aita eta bigarren ama, ez? Zaudete gainean, geizki portak egiten baldin badira edo ikusten baldin baduzu zerbait txarto duala, hitz egiten duzu gurasoekin, baina han ez baldin baduzu nahi agertu klasetik, ez agertu, nahi baldin. Helburuak zeintzu dituzu? Bai, eski, guretza benetan eredu ondi bat, zarela, eredu eta lusatuko dugu hau, posten gara. Gu posten gara, benetan, oso posible. Zekatzezak esu gramatik. Ez nuela atera fest. Batzuetan merezi du jarraitzea ziren. Hemendik erabaten duzuen formakuntza ingelesean gutxirekin egual, gutxirekin eta esan gutxienez, urte horretan amaitu zen gazter festera, orkestu behar izan nintzen, gutxienez jarret dirateko, zen horrein ez dukate zer. Bueno, baina eskuratuko duzu, gomoratuko duzu ere. Tailerrean nagoenez lanean, horrez dizutela begiratzen ingelesa badukasunen. Joaten baldin bazara, industriara edo prestara orain. Bai.